Nortuz Zaete. Ni Andoni Amadoz. Eta Inigo Santesteban. Osongi. Ba bueno, gaur ospatzen da Zizurko eguna orain dela 3-4 urte hasi zena eta bai batzordeak bultzatuta. Hori da, garrantzitsua da aipatzea eta bueno, ba pixkat bai nolabait ez dakit Zizurko gazteria herri giroa bultzatzeko baita ere, ez? Bai, azkenean bai Zizurko jendea elkartzea, gazteak elkarrekin egotea. Bai, herri handia da eta pixkat dispersatua dago ba auzo ezberdinetan ta orden ba pixkat. Hoi da, hoi da. Herria sortzea. Hoi da. Bai. Gu badaukagu, osea, gure kuadrian badaukagu kalendario bat eta hiru egun markatua daude urtean zehar. Bai. Zizurko eguna, gero Zizurko jaiak eta San Andres. Hori da jai txikiak, azaroan izaten dira azaro bukaeran. Horria, hiru hoiek, osea, bai edo bai. Bai. Derrigorrezkoak. Karnabalak ere bai, baina bueno, ez dira igual hain ospatzen dien ez askotan, eh. Bai, baina Zizurko egunak hiru hoiek. Horria bai. Eta ni duela gutxi Erasmusen egon nintzen Andoni bai, barkatu, bai, moztea. Bai. Ta jendea galetzen zean, zu nongoa zara? Ta jendea esaten zuen, no, ni Iruñakoa, Nafarrakoa, ni barkatu, ni Zizurkoa, nahi. Bai. Bueno, ore bat da, ez, azken finean, nik uste. Bai, ni Zizurtarra sentitzen. Nire bai. Hemen jaioak gara, hemen eziak gara. Eta, bueno, azken finean nik uste, ba, igual Zizurrez da munduan dagoen herririk politena. Baina izan badu bere... Bere xarma, Ba, hoi da. Bai, herri giroa ere kostatzen da batzuetan, baina lortzen denean... Bai, ez horrelako egunetan ospatu egiten da, bai. Bai. Hombre, baniko guasko daukat txarangarekin dantza egiteko. Bai, duela gutxi gaina hasi ziren mugimendu horrekin, eta oso ongi, osea, pasatzen dira hor Zizurko elkarte desberdinetatik, gainera alkohola enpresa jaiste egiten dute. Bai. Garrantzitsua dela gaur egungo inflazioarekin. Horria, sustatzeko ez alkohola baizik eta hori da, ekonomia pixka bultzatzeko batzuetan behar dela. Horria. Eta bai. Bai, hemen txaranga zale amorratuak gara, beraz, ba bueno, trikipotea galdu dugu sukaldatzen ari garelako. Horria, bai. Baino bai. Arrazoiak badaude, arrazoiak badaude. Irabaztera atera gara. Ea zer esaten duen gure... Ez dakigu epaileak zer esanen dute, baina bueno, nik uste hemen jendeak badaki sukaldatzen eta nabari da, usaiaren gatik. Bai, hori da, usainaren gatik. Osea, ezin duzu usaindu, baina kristona, eh? Baina esaten dizugu ongi usaitzen dela, itxura ere ikusten da ona dela. Osea, que, bai. Zutatuko dugu, bai. Zuri? Ez da, deus. Bueno, egunon esai guzu, nortzaren zen adizenak besez? Ni, Xabier Birnaiz, Zizurreko txistularia. Bueno, zer da zuretzako Zizurrekoa izatea, Zizurtarra izatea? Bueno, ba, niretzako ore handia da Zizurkoa izatea. Egia esan, herria hau gauza asko egite ditu herriaren gatik, eta jai batzordeari eskartu behar zaio horri. Ze egun da gaur, hain berezia edo? Ba, hor da Zizurko eguna. Ospatzen dugun eguna, ba, pixka bat kuadriak elkartzeko eta ba, Zizur girotzeko. Eta baita ere, ba, ikusten duzun bezala, erraldoiak eta ateratzen dira, ba, hori, goiza pixka bat alaitzeko. Zure iritziz garrantzitsu alda, ba, errigintza edo kasu hontan, bueno, auzogintza edo kasu hontan errigintza egitea? Hori da, bai, oso garrantzitsua da, herria egitea, ba, momentu batzutan ere, berrezkoa dela lako ba, zure herrira jotzea, ba, lasaitasuna eta postazuna bilatzeko. Vale, zeo zer gehitu nahiko zuke? Bueno, ba, dena kondo pasatzea gaurko egunean eta ba, pasatu gabe, hori bai, eta hori, kondo pasa gautiz. Thank you.
Thank you.
Aizti. Thank you.
Ahora sí, vale. Como ayude por lo pequeño, si no tampoco, ¿eh? Vamos allá.
por la falda, se mete. Lo ponemos así. Bien, mira, sacamos una foto. Pues mira, Pablo, cógele, cógele a Pablo. Voy a tocárselo. ¡Ay! ¡Que se los quiero tocar! ¡Yo se los quiero tocar! Vamos a echar.
ay, ay, ay. Dale, dale. Traidor. Ya le decía a tu padre que fumas. Ya verás. Dale, ahí, también ahí se queda. También, al cámara también. También. La verdad que me gusta la carretera con un juego de cine. Claro, que mañana igual... Marrano. Linda, vamos. Thank you.
Sí.